Kaixo, Salvador. Kaixo, printze txikia. Begien domine, Virgo beneran da.
Baserri gorroto gaitza, nire kaiata aterpean, atean da, gaztetxe.
Ame marikoa, baina gero gauen hemen afarik eta manda atea isteko garaie, zertzan, azkeneko aguten zanen edo bi alduin behar zen ituzten edo? Batzutan bai. Batzuk atzatzen, xeni, baina bestiak alperkei, hartzen garaian. Eta nola san, aldeteko? Esan, magintzaliz bai, esan, erre gutu, txekin egin. Zera zeizte, eta, venga. Gare jaten, zapan iruarreko aparik eta. Festa giro edarra izango zen? Beti pakia, behin ez denik errek ikusi etxien. Beti pakien.
Hemen gure hizkuntza, gure kultura eta gure balioak bizirik mantenduko ditugu. Belaunaldi berriei transmititzeko. Elkarlanean, ilusioz eta konpromisuz eraikitako etxea da. Gaurtik aurrera, ateak zabalik daude etorkizunari begira. Gora gure ikastola!
August, egunon? Amabuz bintzazio, Italia, gehiago, hogeita zei egoz, eta maitaria, Epa, bostean tabakoa, 622.000, 722 aita egiten duen moduan. Bostean bilen zen? Alperrean etxakin arazten dizkien duzko gauza zen botekin. Ni xerez, ez dut ikantzutan dut. Zarra. Hoixera, izarra. Eta bostean izarra zer egiten duzu? Zer egiten dugu? Ba, ez dakit. Eduki. Ni izan xerez. Izarra eduki, ba. Eta izarra edukitzea, zertarako baina ez. Aberatxan zareko baina. Eta aberatxan zareko zertarako baina ez. Beste izar batzu erosteko, norbait eta aurkitzen baldin baditu bintzat. Izarra nola gaitu egizken. Norena dira ba? Trakalari. Ez dakit ba, inorenak ere ez. Orduan ere, ni izan baino zurtaz pentsatu duen lehena. Ni gizon serioa. Eta hori nahi da. Jakina, inorena ez den diamante bat aurkitzen baduzu, zerbea da. Ideia bat duzunean, patentatu egiten duzu. Hura zurea da. Eta ez gaitu inor, nik baino lehen hortaz pentsatu, neuk dauzkat izan. Egia da, esan zuen printzatxekin. Eta egiten egiten duzu. Administratu egiten dut. Kontatu eta berkontatu eta kontatu egiten dut den eta berriz. Zaila, baina ni gizon serioa. Eta krentziak ere ez. Ni baldin badaukat bufanda bat, lekuaren inguruan jantzi eta eraman dezake. Lore bat baldin badaukat, hartu eta eraman dezake, baina zu. Ez ditzen ez nintzarek. Ez, baina bankoan utzi ditzake. Zesan dugu. Nire izaren burua batak txiki batetan idazten duena, eta gero batak hori. Aja batetan, bintzazatxi. Eta hori nahikoa da, gizon serioa nintzako. Bintzatxekin izan. Egunero, ureztatzen dudan nore bat badaukat. Astero baritzen dutudan, irusunetik ere. Eta nire sunetik eta nire baliarentzat oso baliagarriak. Baina zeu izaretzat, ez duzu ezartarago balio. Tratalako, aurreot, etzien ezer aurkitu erantzien. Eta krentzatzen biarritzen. Guztiz aurreraren benetan, pertsona nagusi. Poltsa beroarekin hortxe jo nautan ba, ni ez naiz lotsatuko egia esan da. Amonan errezoa olaxe izan da, rekien ez domine birgo beneran da.
Aquí ya está, señores. Vamos, cabrón, que se puede conseguir a pesar del pinchazo, lo cual dará todavía pues mucho más aire de satisfacción a esta victoria de Abraham Olano, que está cumpliendo los últimos metros, los últimos kilómetros de este campeonato del mundo con la rueda de atrás pinchada. Ahí lo tienen, ese plano que nos ofrece, y ese plano que nos ofrece la cara de Abraham Olano cumpliendo los últimos metros. Recta de llegada para Abraham Olano, recta de llegada para Abraham Olano, campeón del mundo. Va a ser campeón del mundo Abraham Olano, lo va a hacer. Le quedan 175 metros. Abraham Olano pinchado, campeón del mundo. Señores, la verdad es que se nos pone un nudo en la garganta porque son motivos de auténtica satisfacción. Últimos 100 metros para Abraham Olano. Ahí sí que va a levantar los brazos. Sí que va a levantar los brazos. No puede más. Campeón del mundo Abraham Olano. Vamos a ver qué pasa, que hay más medallas. Juerga, porque gana Olano a tope.
Aquí me quedaba.